Da garbi zago Josean, Asegartzerentzat aurten Aimarren faltan bere pilotaririk onen zuena, bai, da oso ona. Atera du Patxik sakea, Bihurria. Orain ezkerra irea, moztu Juanek, ezker Ormarantz. Eta gantxo bikaina izan da Patxirena. Dotorea, oso ona tantoa. 150 pilotaka da. Eta biek ez sakete ez diegoen ditanto batin. Ez irujok eta ez Patxik. Eta sake gaiztoak asko izan dira. Eta faltarik ere ez? Ez. Lautardieko txapelketa hastearen falta asko ikusten dio. Eta aurten sekula baino gehiago. Pasa falta denetik. Patxi, eutsi, luze. Eutsi Juanek. Ezkerrez jarri da. Patxi. Boleaz Juan. Botez orain. Patxi Ruiz. Aurrera doa Juan, txokoan edarki utzi du. Atera du Juanek. Haze zartada eman dion. Boti boleaz Patxi oso ongi. Guantxe lehenengo sakea. Eta berriz ere, 10 tanturen aldea lehen ere izan du. Patxi. Gantxo aparta. Oso otoreak ere. Luzea baina barruan, zazpitik. Zoragarri erantzun dio Juanek. Eta orain Patxi bera, hiru joren jokoa egin nahirik. Boleaz eta ezkerra irez eta tejadaka eskarra. Eta ezker zeharra kanpora. Txokoan uztek. Jaso Juanek. Txokoan. Ruiz oso aurrera joan Azenor, gero ongi moldatu da. Erki Juan luze jokatuz. Patxik erama, Juanen aukera, bolea gaiztoa, luzea, indarsua. Eta tanto. 14 eta 4. 18 eta 8. 19 eta oso ongi Patxi. Eutsi Izarratarrak. Urrundi gireki Patxi. Ederra benetan. Zoragarria. Patxi jokaldi hori txokoan izango zela uste zuen, baina Juanek berriz ere ireki. Ze tanto gita gaian. Kantxa eraban menperatzen ari da. Burua etorritago guztie. Hor begira, hor Patxi txokonan zabiatzen da, eta Juanek berriz ere ireki. Burua etorritago guzti itxeko kapazioan ez dauke.
mutil honek. Hoi zail izatek, Hoi ezinezkoa izatek. Eraman Patxik. Ederki irekitakoa eta tanto. Juan kantxaren erdian zen. Eta besokakoan. Gaiztoa da. Oso gaiztoa ere. Hau ere gaiztoa eta hau ere tanto. Itala benetan, Patxik atera 3 jok erantzun. Hori ez du, ezker hor marabildu. Ezkerrez, bikain Juan. Ongi Patxi. Jaso. Juanen bolea gaiztoa eta tanto. Sebastian Gonzálezek Ultzaman Larraintzarren lortu du. Final aurrekoetako Liga Eskarako txartela. 3 jok berriz eskuan dauka. Poltsikoan sartzea falta. Atera usakea, jaso Patxi. Juan. Ezkerrez Ormabikoa, arro, kontrakantxatik beste Ormabiko bat Patxik, 3 joren aukera, bildu motz-motzean, eta tanto. Poltsikoan du. Bueno, la distancia del primer partido. He venido con mucho respeto hacia Patxi. Y bueno, más vale que han salido las cosas, ¿no? Unos días tras de aire salen, otros días no. Estoy muy contento a casa. Dice José que eres de los pocos pelotaris que piensa una cosa y la puede hacer. Bueno, cuando sale bien y cuando fallo, pues se me critica a veces de loco, ¿no? Pero bueno, es mi forma de jugar. Me salen las cosas y ¿qué voy a hacer? Importante era estar en la liguilla y ya estás. Sí, este primer partido es muy difícil, ¿no? No sabes cómo estás después de todo el verano, no tienes mucho tiempo para entrenar y mira, ahora tengo 3 partidos, hay margen de error y seguro que me pondré mejor de lo que estoy. Sebas ha dejado el 9 a Urruti. Bueno, o sea, Sebas estará bien entrenado, estará con juego, se prepara muy bien para los campeonatos y el año pasado por algo fue el